bideojokoak gozatzen ditugunontzat, inoiz bizi ezingo ditugun esperientziak bizitzeko portalak dira. Gure bizitzetatik momentu batez ateratzeko leihotsuak, bizitza edo posibilitate berriak ezagutzeko aukerak. Seguru nago, zuk ere pertsonaien maila berdinean ikusi duzula zure burua, bertara bidaiatuz, hauek ezagutuz eta ulertuz. Gutako askok negar egin dugu bideojokoekin, maitatzen genitugun pertsonaiei agur esateko momentua heldu denean edota bihotza euskurtu digun dialogo bat entzuterakoan. Telltale Series The Walking Dead jolastu duzuenok ulertuko nauzue. Baina gaur ez gara bildu Clementine, Lee eta Walker izeneko zombiez hitz egiteko. Baizik eta Clicker, Joel eta Elitaz hitz egiteko. Gaur egun denen hauetan dagoen The Last of Useri buruz hitz egiteko gaude hemen. Sensible jartzeaz hitz egiterakoan ezinezko egiten zait HBO-ko paritu digun The Last of Useko kapitulo baten espentsatzea. Baina hori beste egunen batean komentatzeko kontu bat da. Baina egia da, serie hau adibide ezin hobea dela bideojokoen narratiba on bateko paritu aldizkigun emozioak azaltzeko. 2013an hasi zen bidai eta harreman paterno filial batek gugan piztu zuen konexio bat azaltzeko. Eta horretarako gaude gaur hemen. The Last of Us originalaren inguruko analisi bat egiteko. Hala ere, kanal honetan ohitura den erreseina historiko bat egingo dugu bideojokoaren nondik norakoa ezagutzeko. Jolasa Naughty Dog konpainiak sortu zuen eta Sonic publikatu zuen, PlayStation markako esklusibo garrantzitsu bat bihurtuz. Bideojokoaren sortze prozesua 2009 urtean hasi zen eta jolasaren zuzendaritza Neil Druckmanneri eman zioten. Momentu horretan, Naughty Dog konpainiaren langile plantilla bi taldetan banatu zen, zati bat Uncharted 3 jolasean lanean ibiliz eta beste taldea The Last of Us egiten lanean ibiliz. 2011ko abenduan iragarri zuten eta PlayStation 3ko jaurti zuten, 2013ko ekainean. Bideojokoak txaloaldi kritikoa jaso zuen bere narratibagatik, gameplayagatik, grafiko eta alderdi bizualagatik, soinu diseinuagatik, karakterizazioagatik eta emakumezko pertsonaien irudikapenagatik. Gainera, bideojokorik salduenetako bat izan zen, 1,3 milioi unitate baino gehiago saldu zituen lehen astean eta 17 milioi 2018ko apirilerako. Jokoak hainbat sari irabazi zituen The Game Awardseko sarietan. Horretaz gain, jokoak DLC bat jaso zuen, Left Behind. Honek historioa hobeto ulertzen laguntzen digu, Eliren historioan sakonduz. Gero, 2014 urtean edizio remasterizatu bat publikatu zuten PlayStation 4ko eta 2020an remake bat PlayStation 5erako. Nire esperientzia pertsonala hitz egiten badizuet, lehen kontaktua orduko gameplayak ikusten izan zen, momentu horretan ez nuelako PlayStation 3 bat edo PlayStation 4 bat. Geroago bideojokoa jolasteko aukera izan nuenean PlayStation 4ko bertsio remasterizatura jolastu nuen. Hala ere, duela ez asko PlayStation 3ko bertsio originala lortu nuen. Badakit zuetako askok behar bada jolasa jolastu ez duzuela eta zuetako batzuk seria ikusten ari zaretela. Hori dela eta istorioaren atalonetan ez ditugu spoilerrek egingo. Jolasa 2013 urtean hasten da. Urte horretan Cordyceps izeneko onjo mutante baten agerraldiak estatu batuak suntsitzen ditu, pertsonak infektatuz eta zombietan bihurtuz. Egoera honetan gure protagonistak ezagutuko ditugu Joel eta Ellie. Hauekin batera istorio sakon eta hunkigarri bat biziko dugu, estatu batu guztiak zeharkatuz eta oztopoak gaindituz. Istorioaz gehiago sakontzea gustatuko litzateke, baina oraindik jolastu ez duzuen hori eta seria ikusten ari zareten hori, ez dizuet spoiler egin nahi, istorio hau spoiler gabe gozatu egin behar delako. Zuetako askok dagoeneko ezagutuko duzue jolas honek duen jostagarritasun bikaina, baina ezagutzen ez duzuenontzako goazen ikustera. Jolas hau akzio eta abentura generoko bideoko bat da eta hirugarren pertsonadun perspektiba batetatik biziko dugu. Resident Evil 4 horrek eskainizkigun hirugarren pertsona horretatik. Perspektiba honetatik gure pertsonaia ikusteko aukera izango dugu eta aldi berean jolas honek duen zuzendaritza artistiko bikaina biziko dugu. Jolas honen ambientazio eta zuzendaritza artistikoa maizulan gisa kalifikatuko dituzke, bi elementuek jostagarritasunean murgiltzeko elementu ezin hobeak direlako. Jostagarritasunean judak garrantzi handia izango du, jolas honek jud ez diegetiko bat erabiliko duelako, hau da, bizitza barra adibidez gameplayaren gainetik jarriz. Hala ere, juda ez da batere intrusiboa, pantailaren ia osotasuna garbi utziko duelako. Horrek jolasak eskaintzen dizkigun paisaia, elementu eta pertsonaiak ikusteko leiho garbi bat emango digu.
Paisai eta lokalizazio arriskutsu eta txundigarri hauetatik ibiltzerakoan gure burua defendatu barko dugu topatuko ditugun etsaien aurka. Horretarako Joelek zuzko armak, bat-bateko armak, gertuko borroka eta isiltasuna eta eskutaketa erabili barko ditu. Gure etsaien artean gizaki normalak aurkituko ditugu, baina behinetan arriskutsuak direnak Cordyceps onddoarekin infektatuta dauden gizakiak izango dira. Hauek akatzeko borrokarako arma edo rekurtso desberdinak izango ditugu gure esku. Zuzko armei dagokionez pistola, revolver, fusil edo arkua erabiliko ditugu bakoitzari erabila egokia emanez. Beste alde batetik lehen aipatutako gertuko burruka erabiliko dugu batzuetan erabilera mugatua duten armak erabiliz, adibidez beisbol bateak. Arma hauek esan bezala erabilera mugatua izango dute eta gutxi gorabehera 3, 4 edo 6 golperekin apurtu egingo dira. Borrokarako gekarri gisa jaurtea ditugun elementuk ditugu, adibidez bombak, botillak edo adreiluak. Guztionek hobekuntza sistema bat du, abenturan oztopo sailekoak errazago gainditzen lagundu aldiguten hobekuntzak lortzeko. Horretarako bi hobekuntza sistema desberdin ditugu. Alde batetatik arma eta gailuak hobetzeko sistema eta beste alde batetatik pertsonaiaren ezaugarriak hobetzeko sistema. Naiz eta komplikatu eman oso simplea da. Jolasean zehar biltzen joango garen metal zatiekin gure armei osagarriak gehitu ahalko dizkigu, adibidez pistolarentzako gargagailu handiago bat jarri. Aipatutako beste hobekuntza sisteman aurrera egiteko, hau da gure pertsonaiaren ezaugarriak hobetzeko, jolasean zehar lortuko ditugun pilulen bitartez egingo dugu, adibidez bizitza barraren maximoa handituz. Lehen erabili barko ditugun elementuen artean isiltasuna aipatu dut eta hau behar beharrezko bihurtuko da gure abenturako une batzuetan. Jolasak detekzio sistema bat du eta hori gure onurarako erabili nahi badugu eskutaketara jolastu barko dugu. Honek etxaiak atzetik harrapatzeko edo isiltasunean akatzeko balioko digu, Joelek jasoko duen min kantitatea txikituz eta gure rekurtso eta munizioa aurreztuz. Baina jolas honetan detekzio sistemak eta isiltasunak garrantzi handia daukate etxai ziatz baten aurrean eriotza eta bizitzaren arteko muga zehaztuko duelako. Klikerren aurka. Etxai hauek itsuak dira eta guk egiten dugun zarataren arabera detektatuko gaituzte. Gainera, hauek guk itxarekin nahikoa izango da game over pantaila ikusteko. Horrelako egoeretatik ateratzeko jolasak mekanika bat du, listen mode izenekoa. Honen bitartez zarata egiten duten etxaiak ikusialko ditugu, naiz eta tartean horma bat izan. Egia da jolasa 2013 urtean publikatu zela eta ordutik bideoekoen munduak evoluzio handi bat bizi izan duela. Hala ere, joko hau oso jostagarria da gaur egun, mekanikak eta grafikoak oso ondo daudelako eta oso ondo sarkitu direlako. Gainera, joku honek egiten duen narratibaren trataera bikaina da, istorio ezin hobe bat sortuz. Bere mundua, pertsonaiak eta elementuak bizirik daude eta gu jokalariok bete-betean murgiltzen gaituzte. Oraindik jolastu ez baduzue eta jolasteko aukera baduzue, probatu eta bizi ezazue esperientzia ezin hobe hau. Gainera, soundtracken maitaleak bazarete, Gustavo Santaolallak jolas honetan eskaintzen digun musika ezin hobea da, asko gozatuko duzue. Betiko lez, bideoa gustatu bat zaizue, eman like eta komentatu beko komentario kaxan. Ez baduzue nire edukiak aldu nahi, arpidetu eta eman kanpaitxoari. Hau izan da, baiko naiz eta hau izan da nire The Last of Us bideokoaren analizi pertsonala. Beste batera arte, agor!